Es un día va a estar muy contento. Si el año pasado Ubai Up era una declaración de intenciones, este año ya es una realidad. Ubai Up es un evento de referencia ya en el mundo emprendedor y Ubai Factoría y Ubai Kids ya están en marcha. Jardunaldi honek Urdaibaien bi erreskuetiez, lurralde txikitsue gara, pertsona gitxi bizi gara berton, baina dau kriston talentue, da eskari ez ezetuten, eta pasan urtekue ona izen zan, orain gueia fruituek emoten ari da, eta nivela askoz altu hau ez. Eremu lokaletik, geure pertsonakaz eta kanpotik datozen pertsonakaz, dibertsitatie bebai besarkatuz, hori da niretzako Urdaibaiek eta Ubaiek emoten dauenan. Bigarren urtea da ona Ubai Up ekitaldi honetara natorrena. Ekitaldia iruditzen jazte oso ekitaldi celebrea eta oso ekitaldi aberasgarria dela bertan Urdaibaien ekintzailetza programak egiten ditugunok eta enpresa berriak sortzen ditugunen artean. Kohesioa fomentetan dauelako hitzaldietan eta bai gero coffee time edo horretan sinergia asko sortzen direzelako elkarren artean. Guretzako hazitokirentzat da leku bat non babestua edo sentitzen garen ingeruko enpresa handiekin eta ingeruko ekintzaileekin. No tenemos duda que el futuro de Urdaibai pasa por el emprendimiento y el trabajo activo conjunto del sector privado y el sector público. El ecosistema emprendedor que tanto tiempo llevamos intentando construir es hoy una realidad. Ni superarro sentitzen naz gaur eduki dugun ekitaldi gaitxek.